Gipuzkoaren suspertze ekonomikorako plana aktibatu dugu, COVID-19ak sortutako egoerak ekarri dituen ondorio sozial eta ekonomikoei aurre egiteko. 28 milioi euro xedatuko ditugu Gipuzkoako enplegua eta jarduera ekonomikoa babesteko eta horrela gure etorkizuna bermatzeko. 4,8 milioi kalitatezko enplegua sortzeko eta sendotzeko, arreta jarriz egoerarik ahulenean dauden pertsonengan eta ikaskuntza sustatzeko. 2,6 milioi gure enpresei laguntzeko, berregituratze, likidezia eta finantzaketa beharretan. 14 milioi etorkizuna duten enpresa proiektuak bultzatzeko, ekintzailetasuna, ikerketa eta garapena eta lehiakortasuna sustatuz. 2,1 milioi lurraldearen etorkizunerako estrategikoak diren sektoreak sustatzeko, besteak beste, elektromugikortasuna, 4.0 industria eta zahartze osasungarria. 3 milioi bertako kontsumoa sustatzeko, elkarteekin eta udalekin elkarlana hitzartuz eta merkataritza eta ostalaritzari laguntza ekonomikoak emanez. 1,5 milioi elkarlana bultzatzeko, erakunden artean, arlo publiko eta pribatuen artean, enpresen artean eta enpresaren arloko ekosistemako eragile guztien artean. Orain, inoiz baino indartsuago, jarrai dezagun lanean, Gipuzkoa bihur dadin pertsonen arteko desberdintasun txikienetakoa duen lurraldea. Elkarlanean gara indartsu, aurrera egingo dugu.